begietan arrakala beldurrak hau zabala, babesa ta zaintza profesionala egia onartu ala. Aur baten begirada, gazte baten besarkada. Min eta bizimin, min biziaren bikriskiti. Zu ausardia, eredua bizipoza. Gu familia, maitasuna eta bihotza. Etxeko txikienen irrifarra itzaltzen ez den izarra. Hori da gidari dugun iparra, txapeldun baten indarra. Elkarte baten babesan tipena, mediku talde honena. Batuta errezagoa da dena, ez galdu itxaropena. Haur baten begirada, gazte baten besarkada. Min eta bizimin, min biziaren bikriskitin. Zu ausardia, eredua bizipoza. Gu familia, maitasuna eta bihotza. Begirada batek zenbat esan dezakeen, eta besarkada batek zenbat eman. Bizipozek eta bizipenek talka egiten dute askotan, baina baita elkar elikatu eta babestu ere. Olatuak aitzan ola, alaxe kolpatzen du minbiziak bizimina, baina itxaropenaren itsasora itzultzen da aldiro. Bizitzaren abordaian denok elkarrekin goaz, eta indarra dute lemazen pirata ausartek. Bizikide eta bizilagun dira Aspanogi eta Aspanogaz elkarteak. Abordatzera!